Gorputz guztia dantzan hasten zaigu, iritsi gordua, iritsi da momentua, miluze astera doa, datoz lagure lehiakideak, usuetan dika, Jonan derreta bainat, aro garaitz gaur gurekin dudai. Usuetan dika, ez demoduz, Gabon. Ongi. Ongi, Gabon. Amai irugarren programa gurekin. Honek esan nahi du, ja, errekor guztiak hausteko prest laster. Prest hasieratik, baina... Prest hasieratik. Irrikitan orain, nebai. Hori egin behar da gero, baina edertu. Amairugarren saioa zentzun zu, usue berriatik eta esaten dute, oso ondo prestatutako kasetari ba, daudela, medioan. Bai, ez dakit, nahiko pikatuta daude zeziet deus kontatzen, jakina. Eta... Horrek esan nahi du, etorkizunean, bertago kide gehiago ere, gerturatuko direla, miru zera, ez da? Ala espero eta ala entzuna dut. Bai, erne. Ah, ondo, bueno. Ondo, bideak zabaltzen, usue. Lizarrago Institutuen zer, rendika zentzuten da? Denak txoratzen, ea eramaten dugun dirua beraiekin noiz partekatuko dugun, bai, eta... Txoratzen bai, bai. Interesak tarteko orduan, ez da? Bai, bai, ala da, ala da. Bueno, interesak badaute, miluzen, badaude, badaude. Hori horrela da, bai, bai, bai. Dirutza jokuen gaur, eta honelako lehiakide bikainekin agosatzen dugun, ongietorri bikote. Iasker. Lehiakide bikainak aipatuta, Jonander, ah, bueno, bai, zuek ere bai, Jonander eta baina, txantxetarako bidea ematen du zuen bikoteak ere. Ematen da, bikotea laia dinamikoa, baina kontuz, bizkorra ere bai, irugarren saioa, 175 € irabazi ditugu momentuz, beste finaltxo bat, jokatzeko asmoz, etorri gara gaur? Ni bai zu, ni bai. Baita ere. Ari gara pixkanaka zuek, bueno, geroz eta gehiago ezagutzen, baina Balparaíson izan zinen, esan bezala. Egon nintzen bai. Orain frantsesa ikasten. Asinaz. Asizara. Asinaz bai. Eta momentu zer dakizu esaten? Momentuz, zer gutxi. Zer gutxi? Ikusten ikusten mauzte maizuek hemen telebistan. Ba, erakusta ditxo bat, horrela. Ba, bueno, esan nike... Ebidez? Bonjour, je m'appelle Beñat. Oh, zesan nahi durek, ez broma. Ah, ba, nire. No, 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 no. Asko dago ikasteko, baina hasi gara behintzat, ezta? Bai, bai, bai. Jonander, zutaz ez dakigunik... Bueno, pues ni adidez pasan urtean Sevillan, no nintzen nire gazten. Ah, ondo? Urte osotzo bat, Sevillan, hasi ondo. Ondo, aner, ezta? Bai. Zei ikasi zenuen? Bueno, ade eta derecho, nabi gazten. Baina horrez gaimez ez zerbait ere izango zen. Bueno, bai, flamenkito eta hori gitxi, Bai? Bai, gitxi. Horrela, eskatuko behar izu dantza egiteko, igual gehitxo eskatzea. Bai, egi, egi. Zuek egin dantza gaur mili luzen erritmora. Vale. Eta ea zegertatzen den. Animo, bai, eskerri asko. Bueno, neskak leku ederretik, zatozi askoititik. Aro bat, araitz, esan baduz neskak? Ondo, nerviosa. Bueno, normal, hasieran beti izaten da, bueno, gogo hori ez da etortzeko eta gauzak egiteko. Bai, bai, bai. Aro, bizukideek zari eganera, aro bat, araitz, Bilbon. Bai, bai, ja, biharren urtie. Oso, ondo, zei ikasten, aro bat? Ni kasetaritza da ikusentzun. Zer guztue? Bueno, ondo, guztua. Ibarri duzu biak, biak bat. Bai, grau ikaitze, etorkizuneko planen artien zer? Bueno, usio ez dela berrian idazten azten eizen. Oso ondo, oso ondo. Araitzu ikasten zu? Ni fisioterapia ikasten. Eta, ze moduz? Ondo, guztua. Ondo? Eskuenetan gauzer duen, Antxon, gu... Bueno, ondik igual ez, Eskuenetan dago gure amarean, ja. Ondik igual, bigarrena, bigarrena. Horrein dik ere bizkarra... Bizkarra sartuko horrein dik, ez da? Bazparez. Bizkanaka, bizkanaka. Trekia joatzen zu, Araitz? Bai. Hemen musikari dizendanak fitxatu egiten ditugulako egune maten ja entzuteko. Noiztik umetatik? Ba, bai. Trekia joatzen? Bai, zazpi urtekin hazin itzen da. Osa, ondo, norra animatu da? Aro Araitz bizotatik edo bizon gauza bat izan da? Ni konbentzio dut bat izan. Bai, Bizo gauken ungo gue, baino... Borondate gehiago jarri du aroak bera. Aroak gobe izan jarri. Bale, aroa baurri hartute erantzunkizun orain zeuri, Ongi etorri neskak, mi esker. Hora garri, borondatea badaukagu, zakua irabazteko. Eta zer banatu ere, bai. Erne, gaur, mil uzeko zakuan, jokoan, 71.125 €. Pero mesedez. Borondatea bai, txaloak ere bai, anoetako herri ikastolako lagunak. Ongi etorri berri. 71.000 € salaura joateko oso ondo. Bai, ez da? 71.000 € gaz. Bai, ondo. Ikasketa bidaia. Merke dago, gainera, salau, pentsa. Merke dago? Bakoitzak zenbat? Zenbat? Banaketak egiten nazitan. Bakoitzak, 200, 300. Zenbat gehizau, 400, 500, karo. Horan ja gauza garezti dauz. Erto. Usuen dika, iritsi final batera eta... Zalou, atiek zabaldu eurei bebai. Arrastoz, arrasto, lehenengo proba, puntuak biltzen hasiko gara. Lehia hasiko da miluzen, arrastanekin. Berokia kentzen lagundu diot. Intxaurra. Pertxeroa. Arbaraitz. Umea.
txarra ez zuena, eh, usue dikan. Bai, ondo usue, bai. Arrosa, zuria edo marroia ditu gogoko. Gaztaina. Gaztaina. Jon Ander Beñat. Paso. Aro Araitz. Paso. Exalota bere familiako kidea da. Tipula. Opa. Ondo. Lauro gehi puntu. Oso ondo. Exalota oso erabilia Frantzia, Beñat, han esaten diote. Salut. Salut. Esango txile, bai. Bai. Esango diote, bai. Bigarren taula, zabek erantzaten hasi, eta batzuena besteena baino txikiagoa da. Belarriek. Ze publikoak barre, eh? Anoetako gazteo mezez, eh? Burua. Etxea. Kanpin batean ere, eraiki dezakezu. Ez dipentsatzen jarraitzeko arrazoa. Bai, bai. Merendola. Merendola, joder. Aro Araitz. Koltsoie. Usu bendika? Denda. Etxe guztietan dago bat. Logela. Aro Araitz. Zukaldea. Osondo! Laura gai puntu, asko ikira. Ederto. Ezin bestean, galdetu barrekoa. Bilboko pixuko zukaldea, nola dago? Bueno, bueno. Alamous. Bai. Ondo, ondo. Bai, ondo. Bai. Erabiltzen da? Bai, bai, bai. Ero taperrak berotzeko bakarrik. Ez, ebiltze dugu. Ah, osondo. Zer zarete etxean? Iru. Iru, ados. Txukun. Bai. Bai. Zukaldaria zein da, danatatik, edo danok? Bueno, falta danak. Abai, eh? Zer, zukaldean dago, orain. Claro. Neskak, hirugarren taulan, lehenengo arrastoa, exageratu hutsa dela diote. Arroa. Galiziarra. Ipa. Edo bermiotarra. Ez da merendola. Mina. Boro bilada. Boro bilada. Bai? Errubera. Puxika. Bola magikoa. Prismatikoen familiakoa da. Lupa. Osando. Ondo. Beste laurogei puntu. Aro, araiz. Osando, eh? Detektibeak lupa eta guzti hemen lanean jarri ditugu. Guau, ederto, eh? Hasita. Bai, aktoreak ere lanean jarriko ditugu. Uxu, endika, hartu lekua, mesedez. Jon Ander Beñat, asmatu danak. Bai, puntua behar ditugu, eta. Ia, ba, debora. Nahi duzunean usue? Amen, apaisa. Apaisa, Kristo Papa, gurutzea. Errezan, errezan dabil. Errezoa, ondo bai. Adarrak. Bufaloa. Oreina. Bai. Bai. Oreina. Renoa. Bai, bai. Renoa, adarrak, oreinen adarrak. Renoa, testakit. Zeri du hor? Jausten ari da gotzadeko. Adarra jausten dako sotxadeko. Muda, adarren muda egiten dago. Mudetan da jausten dako zadarrak. Adarrak pintxadeko. Oreina eta elementu bat meteorologikoa behar. Oreina eta elurra. Elurra. Elurra, baina, bega, ba. Lanak ondo banatu, eh? Azerretu dira? Ez. Espioiak dira? Ez. No, fama eramaten dabil. Guardaespaldasa. Famatua da eta guardaespaldasa. Bai, osatu. Giztan da Kevin Costner. Bai, hori da, bodyguard. Baina, azera nezu inor famatu izan nahi izan, eh? Baizki ulertuak, baina, onbondu. Garaiz, osake. Ondo, oso ondo asmatzen bebai, bakotxari berana. Iruro ina, puntu hau bazuek. Zuek bizkartzain ez dakit, aktore ondo, eh? Bueno, ikusko dugu, ez da? Eta famatu egiten ari zaretem, iluzen? Hori fijo. Jon Ander Beñat, hartu lekua, mesedez. Aro, araiz bestaldean. Eskoiti harrak oso fin. Segi hortan.
Asmatu hirurak, demora. Han. Txanone. Txanone. Han. Zopie. Azkaldu. Afaldu. Gozaldu. Gozaldu. Bale, zer da? Gozaria. Bai. Gozondo. Gozaria eran esnea. Ados? Kafea. Esne bidea. Oso ondo. Hain. Oso ondo bainat. Eskondu. Eskontza. Ezet. Eskontzeko eskau eta ez ez esan. Bai, bai. Baina, ze momentutan? Eskon... Ez da eskatzen ez da ari, eh? Ah, eskontzan bai? Ez ez esan. Bai, bai, bikote gehiagutzi. Artu leku bai! Nik eskontza? Parka ezina, esango nuke. Deitu aurretik, deitu aurretik. Ez, bai, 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 konpondo. Kari, damututen nabil, deitu aurretik. Hori da, hori da, anaurrean, eh? Anaurrien. Gertatu zaizu esatua? Jon Ander, bainat, olako esperientzia batetik pasatuta? Ez, nik ez. Aro, araitz, olako esperientzia batetik pasatuta? Oingoz, ez kontzaik ez. Animoa. Oingoz puntuek bildu bakarrik. Iruro baina, hau ba! Oso, no! Zuek ere, gorputza asintzeko gogoz, noski? Bai. Bai, hartu lekua ba. Uxu hendika, bestaldean. Aurretik zoaz, te bi bikoteak nabarmen, 6 puntua pilatzen, aldela, denbora. Ikusi, aukeratu lanak. Eta guazen. Iru, alarrosak abiltzen ari zara, ez? Ez, zer ari zara abiltzen? Untxia. Untxi bat, ogazulo batean sartu zara. Elatu bat, izazkia. Ez. Baratzen zaude. Ui, patata. Zer da hori? Ah, negutegi bat, negutegian. Azen ari ba. Ez? Jasotzen ari zara belarrak ez. Bigarrena. Barazkiak. Lurra. Lurra. Arrastrioakin, ezea, idia pasatzen. Ez. Ezea. Ez, belarra moztekoa. Belarra mozteko? Belarra mozteko makina. Makina, bai. Ez. Euria ari du, ez. Txotxongilloa. Bai. Txotxongilloa eta persona erabaten duena. Bai. Ez. Txotxongillolaria. Txotxongillolaria. Bale, kobazulo bat da hori, edo. Ez, ez, ez. Eski ez dakiz, edo. Jasotzen ari zara? Zer da? Putxa, ezakit. Azenarioa? Forma hori du, mesedez. Jue, Ma, perretxikoak biltzen, perretxikoak. Zizak, zizak. Ez. Ziza, onjoak. Onjoak biltzen. Txampiñonak. Bai, txampiñonak. Bai, dendera eskampo. Dendera eskampo. Dendera eskampo. Zuedo ni, dendera eskampo. Dendera barruen. Nisilik. Ba, den para barruen. Barruen izan da, barruen izan da. Iruro gehiña! Dana, kasmatuta! Oso da egin du, txampiña gara. Gure errua. Zer ikusten hori, txontxongillo laria. Txontxongillo laria! Oso ofizio galtzen ari da, eh? Batez ere izin dela goa oskatu, orduan. Eroglifiko batzuk. Bai, prest? Bai. Usu bendika? Lehenengoa, den para. Nahiago zaitu... Bizar... Bale? Bizarri gabe. Bikain. Bibi, ditugu, bat izarrekin da beste bizarri gabe. Eta behar genuena, markatuta zegoena, bi izarrik gabeko hori. Bizarri gabe, bale? Uzait, ala esantzioten endikari, arrezkero begira. Bestela ere asko etzaitatzen. Ah, ez. Egunero kentzen zu? Bizpairo uneti behin. Ah, ondo. Bi uneti behin. Zuk, zuk? Nik... Bai, egunero kentzeko moduen? Aitortuko dugu, segulako zortea, hilea eta bizarra eta egite egute hemen, dena. Ah. Txalo beroa gure hilea pain daiko laki, eh? Ondo. Segulakoa. Bueno, bai, gineo, batu bizarra asko dago jede egin behar. Nik, bueno, badauka, baina gero luzatzen azitakoan... Esko bat eskaisa, eh? Dena dela. Begira, Jon Anderrek izango du berez, eh? Nik bai, baina feita guiten az. Ondo, ondo, ondo. Egunero, Jon Ander? Ez, esain beste. Bueno. Ondo, ze galdera, eh? Horre, bai, bai. Egunero... Horre, galdetu. Bai, bai, bai. Egunero alan suabe-suabe goteko. Bai. Ba, bueno. Ondo, usu bendika, bigarre... Eroglifikoa den, para. Goibel dabil... Uraz. Ez. Uraza? Ez. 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 Aza. Bai. Az. Bai. Azken... Bai. Azken aldian. Ez. Azken... Zerra. Bola. Azken boladan. Bai. Azken boladan. Azken, barbitaken, azken, eta bola bat, Durangoko azokan, bola dan. Azken bola dan, bikain. Ezen erraza, baina ondo landutakoa, 1 puntu, bikote, txakreara. Ezen dut.
Jonander eta beinat. Eta Jonanderen kutiza. Bai. Heteroglifiko batzuk asmatu alba da. Alba, a ber, ba. Venga, lehenengo da, denpora. Iatetxe derra topatu dut. Nor da? Steve. Nor da? Steve Jobs, no, es. Bestea. Bill. Bai. Bill Bond. Vale? Bill Bond. Bill Bond. Bill Bond. Bill Bond. James Bond baino Bill Gates Bill Bond bat zen. Bill Bond eta dekenduta Bill Bond. Oso ondo. Horita, eh? Bill Bond. Bigarren eroglifikoa, denpara. Hau da, hau. Txartela, mis... Sim, mis, bai, mis gaixorik. Mis gaixorik, mil estula. Mis, gaixorik bestera batera, mis. Gaixorik dau, dau, txarto, domestiko. Gaixo bestera batera, mis. Hau da, hau, mis. Miseria, bai. Miseria. Bai. Sim, txartela iztiluan, sim, mis eta eria, bekoa. Miseria, ederto. Miseria, gutxi, eh? Hau da, osasuna, egon puntu! Mungia, bat jora. Hala bat araitz, etxetik eta ondo eroglifikoekin. Bai, nahiko ondo. Etxetik bai. No, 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 ondo. Hala ikusten betaurrekoak segituan, eh? Obeta neu bekartu maute zen. Obeta ikusten maute zen. Obeta ikusten maute zen. Bota aukerak, lehenengo baden para. Bihar jantziko dut. Alkandora. Bikain. Irribarra behin, gainera. Ondo, albaka bat, txile baka, borik ez, alka eta han dora. Esploratzaile, alkan dora. Oso ondo? Oso, bizkor. Jaraitz posa hau ja, lasai hau, bai. Ja, bai. Bigarrena, denpera. Etzaitez horrekin? Ikaratu. Bikain. I letro hori kara zikoan, ikara eta tu, behien. Ederto, ikaratu. Oso, ah, markatu? Zuzendari izan ari gira, txalonek, betaurrekoena dopina ez zuten, kontuz? Ah, ez, eh? Bai. Balekoa da, egon puntu, bikote, ondo, baina. Oso ondo! Iazki, bai. Anoetako herri ikastolako lagunak, eskean etorri daizkit. Ah? Egate, horrekoan karaokea probatu genuen, baina gero letra zu ditzaigun. Jarriko dugu karaokea lehenbizikoz, hemen pantailan. Txalo bero bat, miluzeko eskuaren karaokeari, mesedez, zara garria. Ondareak ez daukatxerik, eta honetan da onak dielako. Hori da, badez bada, eh? Argi gela. Bat, ez da natxe, ez. Ez. Ondo dau. Ondo idatzita dena, anoetarrok prest, letra rotxe daukazu eta. Bai. Dena alde daukazu, eh? Bat, bi, eta iru. Miluzeko esku, atxene hartu ezazu, esku honetan dago zure ondarea. Ba, ondo, ondo, ba. Ondo! Bai, bai. Ondo, gure lehiak ideak. Zer da, hau, zer da, hau. Ondo, oso ondo. Karaokera joateko gogoz orain? Usatzen zait. Bai, eh? Baina bere lagatzen dut ahotxanik, osatxe, ja. Gero... Oso gozen, abesten duzun seinale. Asko jukatzen dut, abesten normalean. Abesten duzu orain, edo? Ez, egin nuen behin eta aski, eh? Oso ondo gainera, eh? Bai. Usu bendik, alemiziko eskua zuentzat. Fundamentua faltan. Inola ere ez lotuta, anoetako publikoarekin. Beste azal bat dago, fundamentua faltan, ze herri da argazkikoa? Gernika Lumo, Durango, Markina Xemein edo Ermua? Markina Xemein. Osan dau. Dotore. Erra Markine. Boa, eta Markina errak. Non jaio zen Dolly Parton musikaria? Indianan, Tennesseen, Texasen, Alaskan? Indianan. Errebotea. Texasen. Tennessee. Oso ondo. Jolín, erre. Irurota ama piko urte. Sasoia, eh? Bueno, superoperata dago bai, gazte dago. Bai. Guapa. Aurrera ba, usu bendika. Nola esaten da igela, ultzaman? Alegia, genela, nelega edo legena. What? Genela. Legena. Ondo. Zitzongi lolaria. Zitzongi lolaria. Azendo. Hau, ahokora pilo batez, atxotitz bada. Badez bada, usu bendika. Zer eskutatu dugu Eider Saezen kantu berrian. Etxa dire helen ez dago ezer, kajoi denako txik.
Iker Saez, miluzeko txapeldun handia, besteak beste. Oroi menean, barkatu? Betetzeko zain. Azalean. Ondo, i? Erne begira, Jon Ander, eta bainat, aurora ingo dugu. Zer kendu dugu argazkitik? Atletiken armarria, EHUko kartela, eraikin bat edo piragua bat. Piragua bat. Eraikina. Ondo? Altua baita. Hori ikusti idea, ederto, ote! Eraikina ikusi dugu. Esaldia, oraindik ez. Ondino ez. Aurora ba. Zein udalerrik ditu biztanle gutxien? Baionak, Irunek, Barakaldok edo Getxok. Baionak. Zuzen, N batzuk. Saiatuko gara askatzen. Guazen ba. Errementariaren etxean, zotza burduntzi. Klasiko bat. Alegia. Zuzen ba. Komo gina. Eskuratu dute gurena, usuak eta handikak. Ia, eskuratzen duzuen, zeuena? Bigarren eskua, Jon Ander bainat zeuen zat. Libraria holkua. Zer zari, eh? Ni Sagitario naz. Eta ni Eskorpio. Bale. Librarik hemen? Ez. Publikoan bat, ados. Ah, bale, bi. Ondo. Justiziarekin lotuta, justizia, justuenak. Erto. Jon Ander bainat, lehenengo. Abestu egin dute justu. Nongoa da Benize musikaria? Gasteiz. Oso ondo. A. Zein da entzun dugun kazetaria? Eta hainbat aurpegi ezagun dagoeneko ikusten duzuen bezala, 200 eserleku horiek okupatzen. Zein da entzun dugun kazetaria? Izaskun Moyano. Oso ondo. Moyano, zuzen. Erre. Nola esaten zaio, herri eta egiteari txori errin. Sokorru egin, borka egin, borbor egin, garra egin. Bainat. Borka egin. Arbaraitz. Garra egin. Beste rebote bat. Zota. Borbor egin. Sokorru egin, geratzen zaiguna. I. Zein musikarik kolaboratu du, esan ezinen besterik ez kantuan. Gauzak ez direla zerutik erortzen, dela ote da lorbena hemen. Abi, Mugan, Itaka, Herenegun. Herenegun. Errebatea. Mugan. Abik. Oso ondo. E. Jon Ander bainat. Ze musika taldek irabazi du 2023ko gaztea maketa lehiaketa? Ganibet, Itzek, Enbata, Lorabe, Zilibito Rekords. Zilibito Rekords. Ek. Oso ondo. Gertzu harrak, hori da? Itzek mungiakoak dire, saludo bat behar antzeko. Esarka da bat, begira, ondo. Eta B letra, oparitan. Bai. Beste galdera bat? Bai. Zenbat lerro gorri ditu Liberiako banderak? 4, 5, 6, 7. Liberiakoa. Bost. 6. Oso ondo? O, letra? Irutxuloko txoroskopoak, libra zeinu duenei, emandako alkua da. Datzen da bilena. Zengo da txoroskopoa da zematua, ez? Jon Ander bainat, zegoen txanda. Zenbat pisatzen du batez beste, metro kubiko bat urrek. 9.000 kilo, 19.000 kilo, 49.000 kilo, 80.000 kilo. 49.000.
Emeretzi mila. Guau, ze fantasia, eh? Txampon asko horre, N. Aro araitz, saiatuko zerete, askatzen? Ez. Jonan terbeina eta utxi aukerari. Ze urtetan kaleratu zen? Voyage, voyage. Voyage, voyage. Dio bat. Zuma bertxio, gero. Horrazkera batik nik erantzun genuke zuzen. 89, 93, 96, 99. 89. Osondo. Guztiok eramaten genuen pintxu goitik eta luzie betik. Abai, eh? Danok. Berak ere, bai. Universala zan berape, bai. Venga. Bai? Bai, horretako, gu. Ederto. Zaindu, babestu eta borroka egin besterik ez. Ondo! Borrokanako prez, Jonan Erbeñat, gongo bina zuntzat! A ver, borroka egin besterik ez, bakizu zenba kostaten dan? Ja, pake pixka bat ere. Bizitza oso bat bai. Kostaten da, oierto! Zuek borrokanako prez, taro araiz? Bai. Ozen ba? Nagi entzat, perfektua. Nagirik hemen? Ez. Bai, handik, bai. Zemot lauki ditu lehiaketetan erabiltzen den ohiko xaketaulak. Iruro gehi, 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 iruro geh
Bakit ibiltzen, baino txar naiz. Eba, txuk azteko, ondo? Zein ez da edalontzi hitzaren sinonimoa? Godalet, txolet, baso, edate. Godalet. Errebotea. Edate. Ondo? Erre? Aro, araitz. Zein da entzun dugun kirolaria? Baina hori, ilusio horiek burruan eukita, pixkanaka oso natural esan zan dana, asinitzen txapelketak egiten. Odei Esposito, Mikel Oiarzabal, Aritz Aramburu, Inigo Peña. Inigo Peña. Aritz Aramburu. Surflaria, ondo. Op. Segi balanean. Chihiroren bidaia filmean, ze bilakatzen da, edo ze bilakatzen dira, Chihiroren gurasoak. Kakalardo, txerri, txakurkatu. Txerriak. Oso ondo. Ele? Kondairaren arabera, nortzuek igarotzen zuten asperenen zubia Venezian. Ez kongaiek zigortuek, ume jaio berriek, hildakoek. Hildakoak. Ez kongaiek. Zigortuak. Ze humedade. Ba, usaiare bai, ez? Bai, bueno, usainen portuko leku da honetan, bai, ze humedade hor kartzela batzuk eta ikusten, bueno. Ez egiro izango. Jonander Beñat? Ez, ez tegu. Aurora ba. Nola jarraitzen du? Hei biren, abestiak. Aitonak konta idazu, aizeak esaten duena, aitonak kanta idazu. Aizeak esaten duena, mendiak esaten duena, txoritxoen kantua laia, lainoek abesten dutena. Lainoek abesten dutena. Txoritxoen kantua laia. Nola? Txoritxoen kantua laia. Txoritxoen kantua laia. Mendietan. Ez zait harritzen zure disko, bai, musika eskaintzak. Diskoetan kolaboratzeko eta. Zeu xue? Endika saiatuko dela askatzen. Usue da bozera malean. Endika askatzaia. Bozen. Beldurrezko filmak ikustea kaloriak erretzeko. Bai? Bozo, no? Izan ere, komodina zuentzat, beldurrezko pelikulak laro 80 minutuz ikusteak, 80 minutuko ibilaldiaren tankerako erreketa kalorikoa dakar. Laro 80 minutu horrela tentsio batean, edo 80 oinez.
Zuk aukeratu. Hemen ere erretzen dira bestela, eh, tensioan. Tensioan. Baina goza beldurezko saio bat, eh. Bueno. Eta nahi entzako tokia igual erez. Baina, Fere. Baina bueno. Bale, ba, orduan pelikule bat. Zein godi egu. Bueno. Markagailuak, 450 puntu eta bi komodin Iruñean, 450 eta komodina mundia bakion, asko izion, 450 puntu. Puntu idago kienez aurretik, neskak, komodin barik, hausartu egin beharko zarete, baina txarto, abiatzeko txarto eskauz. Zein da zuzena? Hiru erronda, hilalabizikoak. Lehenengo errondan, dantza taldeak dira. Hori da jakin nahi duguna. Amilotx, salto, kuraia, kukai, kresala, gernika, algara, errekortu, dantzut, oinakarin duguna. Kukai. Tradizionaletetik. Abiatuta, ikuskizun garaikideak egitera, pasaren taldea. Mundialak. Guk Amilotx esango gu. Nongoak? Mungiakoak. Noski ba. Aro araitz. Gernika. Parisko Euskal Etxeko dantza taldea. Usu bendika? Duguna. Nongoak? Iruñekoak. Eta onak. Lagunak ditugu hor, osake. Bai, eh? Bai. Jonan Derbeinat. Kuraia, esango dugu. Egu sentian, hori bai. Taldea bai, dantza talderik ez. Aro araitz. Oinakarin. Eskoitzen, Lapurdin sortutako dantza taldea. Puxu bendika. Algara. Gazteiztarrak. Aro araitz? Dantzut. Ermoan sortutako rock taldea, laurogeita hamabostekoa. Bai. Bi komodin. Bai. Bi ongi. Bat gaizki bi ongi. Bale. Nik salto. Venga. Salto. Baina... Bai. Gatiburen abesti bada hori. Komodina genituen, arriskatu gara. Gauzen moduen, bigarren errondaren atarian, aukerak guztionzat, liburuak dira. Begira ama, amek ez dute, amez. Ama eme ume, amaren eskuak nire amaren etxea, nor da nire ama, amaren alabak, ai ama, amaren besoetan ama begira zazu. Amaren alabak. Musika talde bada hori? Liburuak nahi ditugu. Aro araitz. Amek ez dute. Katixa Agirrerena. Ama eme ume. Itxu Fernandez eta Erika Lago makidazitakoa. Nor da nire ama bai. Vale. Uztet. Nor da nire ama. Aurrentzako liburua. Amaren eskuak. Carmele Jaiorena. Aro araitz. Amez. Goiatz Labandibarrek idatzitako narrazio sorta. Usu bendika. Aiate, seguro. Venga. Aiama. Arantxa Iturbek idatzitakoa. Aro araitz. Amaren besoetan. Zorotan bele taldearen abesti bada hori. Bai, ez da zuzena. Komodina. Begira, ama. Erantzun zuzen eta beste bat. Bakarra, bi komodinak. Beste komodina, bai. Erabiltzeko unea. Nire amaren etxea, liburu bat. Horain bai, una horreta barpuntu. Eta hirugarren erronda, erabaki hor, honetan ia zertatzen den. Sorotan beleren abestiak dira. Jekil doktorea arratsalde honetan iris nait uso zuria, datorna datorrela aterki berdea zu atrapatu arte izarri eskorra marinelaren zai, 8 orduko ekaitza gorputz guztitan. Arratsalde honetan. Oso ondo. Zinbestekoa. Marinelaren zai.
zaldun ulertzen. Iriz nahi. Ikain. Zortzi orduko ekaitza. Nire zabetako bat, bai, lehenengo diskotik. Gorputz guztitan. Eirek eta Olat Salvadorrek. Hola zara dutako abestia. Jonan derbeinat. Leia bi eta hiru errentaldien artien egongo da. Jonan derbeinat. Uxo zuria. Oso no? Uxo zuriarekin. Aro araitz. Zu atrapatu arte. Kortaturen abestia. Jonan derbeinat. Komodin bat daukazu, eh? Komodin jagaztako gu. Irurogei punturekin. Esteko guondino. Ez ezta? Ba... Ziniritxi. Aterki berdea. Zuzena da? Eta orain, kale edo bale. Datorrena datorrela edo izar... Pentsau gurut izarri eskora. Vale, pues datorrena datorrela. Datorrena datorrela. Filosofia modura. Ya está. Ba, oso ondo. Bai! Egun da berroi da markundu. Oso ondo. Izarri eskora etxakitena. Erto, markagailuak 580 puntu txantrean. 560 mungia bakian azkenien. 480 azkoitean. Hala, seizan da, aroa da araiz, datorna datorrela filosofia aplikatu eta eurek etorri zaizkia puntuak. Oso gertu ibili zaretena, eh? Zezaiona, neskak. Oso bizkor aritu zarete, eh? Komo dintxoren bat falta, hori. Zuen pozik, gustora aritu zarete. Bai, bai, ondo pasatu. Bai? Bai, bai. Aurrerantzean, testigua pasako diogu beste pixukideari. A ber. Izan anola du? Asier. Asier, sukaldaria. Bai, artizpide bat, eh. Baita ere, atorrela beste lagune batekin, bera? Ara, ara, itz, eskerrik asko tortzi erren, plazer mazuekin egoti egia esan. Boikote! Hau pasuek! Oso denbora gutxian klasiko bilakatu den final aurreko, norgeia, oka? Uxu hendika batetik eta Jonander eta Beinat bestetik. Larri ginen, eh, bikote? Buah, diotxeko bat egun ezte alako bat. Atorrela, atorrela. Tarte dien, horrekin egin dugu aurrera. Egin dugu aurrera, puntu gutxea horrekin hori bai. Bai. Datorrena datorrela, sokadiran aurre egiteko prest? Ikusi beharko da, bai. Bai? Ba, bi bikotek hartu lekua, sokadirara goaz. Denbora. Ze trikitilarik sortu zuen korrontzi musikataldea? Joseba Tapia. Agus Barandiaranek, abestiaren arabera, zenbat aste direla ezagutu zuen Mikel Urdangarinek neska gazte bat? Iru. Iru, ondo. Nork idatzi du Fast Fatum poesia liburua? Libe Goitiak. Zuzen. Zer dira polit eta eder hitzak haien artean? Sinonimoak. Bai. Bizkaiko ze eskualdetan dago Gernika Lumo? Busturialdean. Bai. Zein landareren irinez egin ohi dira taloak? Artoa. Artoa. Zein da Maltako hiriburua? Tallin. Paleta. Aro modernoaren ondoren ze aro hasi zen? Aro gara ikidea. Bai. Hamburguesa smash bat eskatzen badugu, nola egongo da haragia? Aplastaua. Oso ondo. Nola esaten zaio matxaren zukutik atareatzen den edari alkoholdunari? Artoa. Ikain. Ze koloretako arrain mota da antxoa? Urdina. Urdina. Zemat kolore nagusi ditu Poloniako banderak? Bi. Bai. Zein museotan aurki dezakegu Beronesen kanako ezteiak margolana? Lubren. Lubren. Zenbat errenka ditu Spotify plataformaren logoak? Lau. Hiru. Ondoengo abazara euskarazko ze herri aldizkari jasoko duzu? Paso. Aiurri. Jarraitu zutagarren abestia. Ez dut galduko? Esperantza. Itxaropena. Zein mendizaleren historioa kontatzen du Arima Baitako bideak telesailak? Ales txikon. Txiril Albarez, zein gazamota izan ohi du Margarita pizzak? Mozzarella. Bai! Bai! Mozzarella gozo bat,
orain indarrak hartzeko beharko dutena. Ez dut galduko. Bai, egin jau, usuek moldaketa. Esperantzara kondenatua. Esperantza, klaro. Zemuz, usue handika? Txaropentsu urrengorako. Ondo. Txaropentsu eta gogotxu urrengorako. Ere bai. Gube bai, zuek asmatzeko. Apabikote! Jon Amer eta Beñat. Pentsa, eh? Nola iren gauzak? Zer den bizitza, patua. Etxera joateko tan ginen? Eta gero? Eta orain? Ah, finalean. Iren gauz, bai. Eta gero, zakua irabazia, kaso? Igual, bai. Ez dakigu. Datorrena, datorrela, irabazteko asko dagota. Gaur jokoan, 71.125 €. Gazan goizuet, datorrena, datorrela. Berriz ere, etorra daila. Anoetako ikastolako publikoa! Apa zuen, eskerrik asko! Ondo pasa, salon, eh? Ondo? Etxeku egitea aldia, gurekin bat egiteko momentua delako, tatuaje baterako, datorrena, datorrela, ona da, eh? Bai, ondo. Ba, kosile? Bai, ba, dekoaz. Ah, bale. Ah, bale. Ba, hortxe beste, zakoa irabaziko bazen dute, eh? Tatuaje bana. Datorrena, datorrela. Mi luze. Mi luze. Basari animalizaliek? Esan beharko, ba, eh? A ber, bueno, nire guztetan daztez. Gondo. Gondo daz animalik. Zaldi eder bat. Ez daztez guztaten nire guztetiek, eh? Zer ba? Jonander, bakarri izango zara munduen. Handi egiak. Bai, ja, etxean sartzeko. Aztotxo bateaz asko bebe, eto. Aztotxo bat? Aztotxo bat benuko. Gehiago identifikaten zara? Claro, azto bateaz. Gondo. Aztorik ez dugu behar, baina zaldiak, bai. Zaldi edo behor ospetsua dira. Denbora. Rosinante. Laika. Pegaso. Sisili. Bucefalo. Idefix. Genitor. Platero. Spirit. Camil. Otar. Amaikakoa kokatuta. Egiaztapena egin eta. Bi akats bakarrik. Bale, petxatu dugu, idefizizan zuztala. Ez, bale. Bale, horren bat edatu behar dugu bakarrik. Bale. Ikusteko agarra. Kamili izango eta da. Ez, hori aldatze dugu. Bale, baina oso seguro da. Olan dala. Ez dakit, bainat. Da ingo gaprobi, ointa gana daz. Hala, emon. Aldaketa zuzena izan da. Bat aldatu biu. Er, Kamili, jo, zera... Zaldi, frantxez bat. Otar, igual. Eta, Sisili, zerren dugu dala? Aztu izan adeko Sisili? Bai, hori saldatu. Ba... Beste gilazkapen bat daukazuen? Kamil, Lemon. Minutu erdi? Kamil sartzen dugu. Bai. Venga. Zer aldatu eta bat kentzen dugu. Datorna, datorna, no? Bale, Kamil ez da. Otar, ken... Otar? Kau, la mar. Gubat zezen bat da Otar? Sisili... Imini Sisili. Sisili sartuko? Ez que Otar ez teko diari bez, eh? Di bez, Rosinante da, Laika, Txagurra da, Pedazo, Sisili, Buzofalo... Zuka, seguro da lastoa. Azken amar, segundoak. Na, pues aldatuko Otar y ya está. Bestean, más o menos, ondo deko. Zaldi edo behorrak. Bale, bale. No! Denbora. Txartu, kegu. Sisili zan. Behorra bada bai. Kau la mar. Urrezko galdera, bi, ez dira, Europarrak. Denbora. Europarrak. Bale, Laika, hau ez da txakurra, zera ez dut batutako txakurra, no? Eta? Spirit. Spirit ez da, mesuna de Mulan, hazi. Niri, nik usto Mulaneko adala. Bost segundo. Emon, emon Spirit. Bale, ba. Eta, igual Amerikarra. Igual ez dakit nongo adan, eh. Dios, poso. Jonan Terbeñat. Txartu dugu, tio. Ja, bai, bendu bai. Joder, poso ronda. Edo ez? Rosinante, Pegaso eta Bucefalo, zaldiak direla. Dios duen, zuzena da? Rosinante, onkixote mantxakoak. Zer abilena? Pegaso, greziar mitologiako zaldi egoduna, eta Bucefalo, antzinaroko zaldiri garantzitsuena. Alexandro handiak bezatu zuen Bucefalo.
Laika ez, Sicily bez. Laika, lurra orbitatu zuen lehen izaki bizituna, txakurra. Eta Sicily, irurun da berroita markiloko, txerri emea. Iazko San Tomas azokako izar nagusia. Bermion lamin bat, Sicily. Bai? Genitor bai, zuzena da? Geni. Julio César, erromatarrak. Antxe egiten zituen bat batalliak. Espirit, bai. Marrazki bizionetako zaldia da, Espirit. Meretzi garen mende amaieran. Platero. Kamil ez da. Ja, bai, bai, bai. Zer da, Kamil? Idei harik ez. Artza? Euskal Herriko azken artza, Pirineotan bizitan zena. Ah, bai. Kamil artza, bai. Ez dugu bizitatu. Idefix. Bale, bai. Asteriz, Obelix. Hori txakurre igual. Txakurre igual, ez da, zaldia. Asteriz, Obelix eta... Idefix, txakurtxoa. Txakurtxo ez da. Ez da una. Txikarra. Ba, igual... Jue, astoa da, eh? Hau, lamar. Alrebezin dugu, tu. Zer, hongo, txago? Platero, zer? Platero, astoa da. Eta? Ez da, kiu. Eta gube bai. Eta gube bai, eh? Gube bai, gu handia bai. Claro. Platero y yo. Claro. Platero y tú, güey. Platero y yo. Platero. Zaldia da? Behorra da? Es que behor, behorra. Behorra, zer da. Behorra. Astoa da. Ez teixeko? Juan Ramon Jiménez idazle espainiarraren aurtzaroko laguna, Platero. Aia, oma. Eta Otar Rondoze goen aseran, unoen erregezen Atilaren zaldia, Otar. Ondo, akatxoak arrarekin ibili gara, atazkenien bitan geratu gara, bikain berrunda goita bost euro, eskuratuta aurrezko galderaren erantzun zuzen biko itzorrek 1.000 euro gortetzen ditu. Hau pasuek, bi, ez dira, Europarrak galdetu dugu. Hau, ez da. Espirit. Ez da. Europarra. Zuzena da? Marrazki bizionetako zaldia esan bezala, Ipar Amerikako Mustang zaldia. Laika nongoa da. Euski hor egon gara, tu. Laika zer? Laika hor da eukidogu galderia, oza hori... 50-50. Laika... Baki zuen, hor dan? Txakurre. Txakurre. Ez dakibu nongoa dan, bestela. Non ibili izan bai? Kampuan, espazio. Pasioan, osero. A ver, nasaku eba da ez da. A ver, o sovietikua o algo. Ia. Mutilek, 1.000 euro jokoan. Jonander, bainat. Laika. Erantzun zuzena da? Oh! Otar zen, Atila eta Uno erreren zaldia. Asiarra, hori da. Ei, ikote! Aztak nio xamar momentu batean, baina azte zaioa, eh? 225 euro, gehiago pilatuta. Gander, baina, segi trosta, hau balikote. Laika Rusiarra, estu bilako esan, etxekuek, jakintu zu erantzuna, noski, ezkerrik asko bat egiten horrek gurekin, agur!